egingo den ekitaldi instituzional horretan Euskal Herria Bilduren ordezkaritza bat egon egongo da, eta esaten duen moduan egon egongo da, hain justu ere, bat egiten duelako horregoteak azkenaldi honetan esaten etorri garenarekin. Aspaldian esaten ari gara, bizi dugun auziari, nolabide, gainditzeko bidea soluzioak emango badizkiogu, gertatutako errealitate guztiak aintzat hartu behar direla, indarkeria guztiak bazterrean geratu behar direla, min eta gertakari guztiak aintzat hartu behar direla, eta norabide horretan urratsak eman behar direla, batzuk ari gara urratsak ematen, eta ari dira urratsak ematen azken urteetan, beste batzuk gehiago kostatzen ari zaie, ondolegoke beraien dela urratsak ematea, baina guk hasitako bidean eta gure aldetik egingo genitu edo bat gauzo esan genuen norabide horretan, ba uste dugu esandakoarekin eta egiten ari garenarekin bat atorrela bihar ekitaldi horretan erengo.